Gaur nahi dugu egin, mola pixka bat kaletarrei eta kalean dabien jendeari pixka bat erakutsi ostiralean Leidorren emango dugun ikuskizunaren pasarte txiki bat, ez? Gure ikuskizuna hormek diote, oinarritzen da muraletan eta izan zuen bere abia puntua da. Donosti inguruan 2016ko egitaro barruan egin zen mural ezberdinekin hasi zen proiektua eta aprobetxatuz Tolosan badirela mural pila bat eta oso ederra gainera, hitza eman nahi genien. Eta zergatik hemen, alondegian, arrazoi bereziren badago? Ez, kointziditzen zigun, ez, eginda dugun pasarteetako bat, horrela, iskinean egindako bloke batean, pare bloke batean egiten dela, eta, Leidorretik gertutasunagatik ere, hau aukeratu genuen. Beste mural batzuk hau ginen aztertzen, baina hau izan zen pixka bat, erosoen edo egin alizateko aukeratu genuna. Zuen dantzekin, zuen ikuskizunarekin beti ere erretransmisio bat ematen duzue, historia bat kontatzen duzue kasu honetan? Bai, ikuskizun honetan eta proiektua abian jarri zenetik 2016an asmoa zen elkar bizitzari eta bizikidetzari buruz hausnartzea, ez? Gure erlazioak eta gure zailtasunak bata bestearen arteko ezberdintasun horiek nola ikusten ditugun eta guzti hori erabili dugu hormen metafora hau, ez? Hormek diotena, bai muralak erabiltzen dira, muralistek erabiltzen dituzte beraien ideiak eta azaltzeko eta pixka bat gure gizarteko paretak dira errefleju bat, ez? Gu garena eta ere beste gehitu diogu metafora paret horiek ikusiko balute, hitz egingo balute, zer esateko gai izango liraken gure bizitza eta gure gizarteari buruz. Kritika bat egitea bezala gure gizarteari buruz. Gaurkoan zatitxo bat ikusel izango da hemen, baina gehiago ikusi nahi duenak? Bai, gehiago ikusi nahi duenak, ostiralean gaude Leidor aretoan, 8:00 aurrera, eta oso ikusgarria, eszenografia, audiovisual mappinga, dantza, oso interesgarria lana, nik parte hartu dudan gauza handienetakoa, eta Leidor aretoa oso egokia hau ikusteko, beraz, denak gonbidatu. Sarrerak bertan eta takilan kutxa bidez, ohiko bideetan.